amargarren postuan, ahots misteriotsu bat albistegian. Oraingoan ertzaintzaren lan publikoaren eskaintza da. Espainiatik plaza kopurua murriztea eskatu dute Amaia. Bai, ertzainen berritze tasa 110 murrizteko eskatu du Espainiako gobernuak, errekerimendua helegitearen lehen urratsa delako. Jaurlaritzak atzera bota du, esan duenez. Nor dago hor! Poliziari deituko diot! Bai, Zalantzarik. Non zaude? Hala. Baina zer nahi duzu? Bai, esaten genuen Jaurlaritzak atzera bota duela errekerimendu hori. Ara, nahikoa jolastu zara, zergatik ez zara meti joaten. Entzun desagun orain bai, Erkoreka bozeramalearen hitzak.